Ondorioak. Behealdean, lehen planoan, emakume saharar baten aurpegia dugu. Emakume horretatik Melfa sortzen da, eta mendebaldeko Saharako mapa bihurtzen da. Mapa, emakume saharraren sorbalden gainean kokatuta dago. Emakume sahararren garrantzia eta bizi indarra goraipatuz. Izan ere, errefuxiatuen kanpamentuetako bizitzaren alderdi guztietan, eta Saharar herriaren autodeterminazioaren eta eskubideen aldeko borrokan, emakume sahararrak funtsesko rola betetzen du. Emakumearen eskuinaldean, Saharar errefuxiatuen kanpamentuak daude, Tindufen, Algerian, 170.000 pertsona baino gehiago bizi dira Saharako basamortuko eskualde urrun batean. Klima oso idorra da, eta eguneko temperaturak 50 gradutik gorakoak izan daitezke udan. Horien gainean, emakume gazte bat dago, aurrera begira, bere herrialdera itzultzeko desioz. Emakumearen ezkerraldean gizon bat dago basamortuan gamelu batekin. Gamelu horrek Saharar herriaren kultura nomada irudikatzen du. Eta behealdean, tearen errituala dago, Saharar herriaren adiskidetasunaren eta bizikidetzaren ikurra.